Arrakastatsua izan da greba orokorra. Industrian, komertzioan, hezkuntzan, garraioetan, osasungintzan, sektore guztietan izan du eragina. Lantoki asko hutsik geratu dira gaur protesta moduan. Zer moduz, gabon guztioi. Irudiek azaltzen dute grebaren jarraipena, baina datuek ere bai. Argindarraren kontsumoak 36% egin du gaur behera, industriaren geldialdiaren adierazgarri. Hau guztia ikusita noski sindikatuak pozik. Orain ordubete egin dituzte manifestazio jendetsuenak, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek. Etengabeak izan dira lan erreformaren kontrako oihuak. Goizean beste horren beste egin dute sindikatu abertzale. 18 urte dira egun berean deialdia egiten ez zutela. Hasi da erreforma honen porrota. Greba hau arrakasta handiko greba izan da, argi eta garbi. Enpresetan nabaritzen da greba historikoa dela. Laida jarraipenaren daturik eman aldute sindikatuek. Bai, sindikatuen arabera grebaren jarraipeta 80%koa izan da administrazio publikoan eta enpresen 87% euren ateak itxita izan dituzte gaur. Eusko Jaurlaritzaren arabera administrazio publikoan 62%, langileen 62% ez da gaur lanera joan eta enpresa pribatuen kasuan berriz 60% eta 70% artean. Confebaskek dio hori bai uste baino txikiagoa izan dela jarraipena. Gaurko eguneko greba orokorrak ez duela izan iragarrita zegoen bezalako jarraipen zabal eta handi hori.